She work it girl, she work the bowl, she break it down, she take it low, she's fine as hell, she's about the dough, doing a thing right on the floor and money. Artea eta historia arnasteko aukera izango duzu, izararen distira eta nortasun propioa duen hirigune honetan. Murgildu zaitez, harrizko kaleska estuetan. Ezagutu izazu bestsellerrak argitu dituzten katedraleak. Eta goza zaitez, lorategi ikusgarri eta museorik modernoenekin. Guzti hau duzu eskura, Euskadiko hiriburuan. 2012ko Europar hiriburu berdea izendapena jaso duen Gasteizek arnasgune berde ikusgarriak ditu. Baita oinezkoentzat zabalgune erromantikoa ere, eta ezinaztu ertaroko aldezarra, hiriburuaren altxor urbanorik preziatuena. Astazu zure ibilbidea hemen, historiaz blai sentitzeko. Muino batean errotuta, eta antzinako lanbidea gogora dakarzkiguten kaleska estuek jazten duten Gasteizko aldezarrak, erdiaroko dorretxe dotoreak eta jauregi errenazentista klasikoak ikusteko aukera eskaintzen digu. Portalon edota Eskoriatza Eskibel jauregia esandakoaren lekuko. Hiriburuaren goialdean zutik, Arro asko, Santa Maria katedralea. Beronen birgaitze lanetan oinarritu zen Ken Follett idazle famatua, bere azken eleberri arrakastatsua idazteko, Amaierari gabeko mundua. Lurraren zutabeak bestselleraren bigarren zatia alegia. Gaur egun, barrualdea bisitatzeko aukera dago, eta gidari batek bertako zirrikitu guztiak erakutsiko dizkizu. Erosketak egintzalea bazara, edota divertitzeko gogoa baduzu, lekua proposean zaude. Makina bat denda txiki erakargarri topatuko dituzu, eta baita giro ederreko hainbat taberna eta terraza ere ertaroko kalekantoi hauetan zehar. Espainiako plaza eta Andre Mari Zuriarena iparrorratzak dira beti Gasteizen. Bai modako dendetan murgiltzeko intentzioa baduzu, eta baita estilo neogotikokoa den katedrale berriruntz jo nahi baduzu ere. Gasteiz, hainbat parke osatzen duten eraztun berde eder batek biltzen du. Hauexek dira hiriburuaren birikak. Bereziki aipagarria Salburua da, Euskadiko ezegune kontinentalik aberatsenetako bat hain zuzen ere. Ona hurbildu ezkero, naturaz bapo gozatzeko aukera izango duzu. Natura bere horretan mantendu den leku honetan. Hiriburuak gozozale fama porrokatua ere badu. Ezin aldegin izango duzu Gasteiztik, baskitos eta neskitas izenekoak, etota San Prudentzio postrea dastatu gabe. Arte garaikidea ere Gasteizen ezaugarri nagusienetako bata. Kolore eta urbanismoz blai agertzen zaizkigun hormirudiak lekuko, eta baita hirian zehar sakabanatuta dauden abanguardiako zenbait museo ere. Ezin zaio hutsik egin Artium, arte garaikidearen Euskal Museoari. Museo berritzaile honetan amaituko dugu Euskadiko hiriburuan eginiko txango polit hau.